Gaur egun, ezin dugu gure gizartea elektrizitate eta elektronika gabe irudikatu. Etxeko argiak, indukziozko sukaldea, mobilak, guztiz txertatuta ditugu egunerokotasunean. Etorkizun oparoa duen esparru teknologiko honen inguruko merkatua, geroz eta indar eta pisu handiagoa hartzen ari da. Merkatu horrek eskatzen duen profesionaltasunari eta formazio maila altuari erantzuteko gai diren ingenieriak formatzea dugu helburu industria elektronikako graduan. Non ni, Manes Barnetxea, irakasle eta titulo koordinazioko kide naizen. Bideo labur honetan, graduaren nondik norakoak azalduko dizkizuet, ikasturte ezberdinetan lantzen diren proiektuak eta kampuseko instalakuntzak erakutsiz. Ikasgelak, betiko arbel edo proiektore modernoen bitartez, ezagutza transmisio eremu nagusiak dira. Eta POPBL-ak garatzeko garaian, talde lana errazten duten konfigurazioak egiten dira mahaiekin. POPBL-a kurtso ezberdinetan lantzen den teoria aplikatzeko erabiltzen den proiektua da, eta kurtso bakoitzean bi egiten dira. Oinarrizko zientzien ezagutza garatzen da lehenengo mailan. Ondorioz, lehenengo urteko POPBL-ek duten eduki teknologikoa oinarrizkoa izaten da. Horien adibide dira MakeBlock robota, pista beltz bat jarraitzeko programatu dena, eta pendulua, Arduino bat programatuz penduluaren azelerazioa neurtzen duena. Bigarren mailan, elektronikaren oinarriak lantzen dira, eta horiek, lehenengo seihilekoan, audio amplifikagailu baten diseinu eta muntaiaren bitartez jartzen dira praktikan. Bigarrenean aldiz, negutegi bat automatizatzen da, zirkuito guztiak diseinatuz eta mikrokontroladoreak eta automatak programatuz. Hirugarren mailan, elektronikako espezialitateetan sakontzen da, eta ikasleen autonomia handiagoaz baliatuz, oinarri minimo batzuetatik abiatuta beraien esku uzten da POPBL-a. Besteak beste, kotxe elektriko txiki bat garatzeko gai dira. Horretaz gain, tunel bat ere automatizatzen dute bigarren seihilekoan. Aipatutako proiektu guztiak garatu ahal izateko beharrezkoak duten materiala biltegian batzen dute ikasleek. Non osagai elektronikoetaz gain, makina eta erraminta ezberdinak dituzten beraien eskura. Azpimarratu beharra dago, POPBL-az gain, beste praktika batzuk ere egiten direla gure graduan, eta horretarako hainbat espazio ezberdin ditugu. Informatika laborategiak, non bertako ordenagailuak erabiliz eta software espezifikoekin lan egin dezaketen, zirkuitu ezberdinen muntaia eta balidaziorako beharrezkoak diren instrumentazioarekin ekipatuta dauden elektronika laborategiak, edo robotikako eta ikusmen artifizialeko praktika gidatuak eta prozesu eta makinen monitorizazio eta kontrolerako PLC, HMI eta ukimen pantailak dituzten puntako laborategiak. Lana eta ikasketak partekatzeko aukerak ere eskaintzen ditugu. Enpresa ezberdinetan edo unibertsitatean bertan dauden laborategietan garatu daitezkeenak. Bertako ikerlariekin proiektuetan parte hartuz. Elektronikak geroz eta presentzia handiagoa izango du etorkizuneko gizartean. Mondragon Unibertsitatean, errealitate horrek dakartzan erronkei aurre egiteko ingenieriak formatzea dugu helburu.